Green Power Iberia Bridgestone zirkuitua Bermeon izango da martxoaren 20an. Bermeoko udalaren Bizkaiko Foru Aldundiaren eta soluzio aurreratuetan eta mugikortasun jasangarrian mundu mailako liderra dan Bridgestonen eta Alfonso Líbano Firestone Fundazioaren eskutik. Horrela, igande honetan, Lamera Parkean, 10:00 ordubietara proben hasiera 12:00 izan da, Bizkaiko hainbat ikastetxeetatik etorritako 8 taldeek hartuko dute parte lehiaketan. Bat emakumezkoena izango da, 2 gizonezkoenak eta gainerakoak mistoak. Goblins izeneko modalitatean izango da eta 9 eta 11 urte bitarteko lehen hezkuntzako umeek hartuko dute parte. Green Power Bridgestone zirkuitua hezkuntza programa auto lasterketa multzo bat da, eta 9 eta 25 urte bitarteko umeek eta gazteek euren auto elektrikoa diseinatu eta eraiki behar dute haietan parte hartu ahal izateko. Proba horietan lehentasuna ematen zaie aurrez ezarritako ibilbide bati motor elektrikoaren eta baterien kombinazio jakin batekin derentzat berdina, ibilgailuek eman diezaieketen itzuli kopuruari eta autoaren karrozeriaren diseinuari eta alderdi mekaniko eta elektrikoei errendimendua hobetzeko. Lehiaketetan, irabazlea bateria agortu barik kilometro gehien egitea lortzen duena izango da, eta beraz, ez du azkarrenak irabazten. Modu eraginkor, energetiko eta jasangarrian gidatzen duenak baizik. Lehiaketie eta aisialdize bateratuten dauzen ekimen honek, balore desberdinek erakusten dozkuz. Alde batetik, hezkuntza eta formazioe. Hezkuntza eta formazioe ze gaztetxuenetatik hasi eta nagusi jauetar arteko bitxartien, proiektu edukatibuen parte bata aurkeztuten dugun ekimen hau. Kontuten okin behar dugulako, lehiaketa honetan edo zirkuito honetan parte hartungo dagoen ibilgailuek, parte hartzaileek eurek eginiko ibilgailuek izango dizela. Beraz, formazio eta hezkuntza arluen beran sustraiek benetan sakondute dako zen ekimen bata. Bigarren baloria amankomunien imini dugune antolatzaile guztizok, jasangarritasune eta efizientzia energetikue. Gizartie, mundue, transizio desberdinetan sartunde dauen momentu honetan, balore honek kontuten okitzie ezinbestekue da. Eta ekintza honek bat eitzen dau, jasangarritasun eta efizientzia energetikuegaz, izan be lehiatuko dizen ibilgailuek, motor elektrikuekaz eta baterizekaz funtzionako dauie. Eta hirugarrena, gizarte modure ezinbestekuedan hirugarren elementue, talde lana eta lehiakortasune. Honen helburue, ikasliek eurek parte hartungo dauien, euren ibilgailue eraiki behar dauien, ibilgailu jasangarri hori eraiki behar dauien ikasle honek, talde lanien aritu beharko diez, ekipuetan parte hartuko dauielakon, eta ekipuetan egin dauielakon euren ibilgailu epe bai. Eta honek guztizek eruen gaitzuz, bestiek beste, proiektu honetan sartutera. Ume eta gazte honek eskolaz kanpoko orduetan edo taldean lan eginez, kurrikulum jarduera moduan garatzen dituzten autoek STEM trebetasunak garatzeko aukera ematen dute. Ziurgagoz hezkuntza eta zehazki STEM hezkuntza Bizkaiko eta haren ekosistemaren berrindustrializazioaren oinarri garrantzitsua dela. Eta hori da, hain zuzen ere, gure fundazioaren helburu garrantzitsuena. Adin bertsuko taldeen artean lehiatu ahal izateko proiektatzen eta eraikitzen dituzte euren automobilak. Beti ere ingurumenaren ikuspegitik arduratsuak diren prototipo elektrikoen inguruan. Bermion ospatzea honelako ekintza bat baikortzat jotzen dut kontuan izanik jorratzen diren helburuak eta erronkak bat datozela gure herriarekin. Programa hontako zutabeak izan bai dira Bermioko arrakastaren oinarriak eta berreskuratu beharrean gaude. Lehenengoz, aurrera egiteko grina edo ekimena edo entrepreneurship inglesez. Gaur egun ikusten dugu oso umetatik irakatsi behar dugula balore hau. Eta horren beste aurrera egiteko jende izan duen Bermio honek berreskuratu behar dau pasio hau. STEM trebetasunak, STEM siglak esan gura dagoie Science, Technology, Engineering and Mathematics. Edo zientziak, teknologia
ingenieria eta matematika. Eskuekaz trebiek izan gara beti Bermion. Horregaitik, Green Powerek sustatzen duen STEM heziketa ezinbestekotzat jotzen dugu industriaren berrikuntzarako. STEMek sustatzen dituen abileziak, hau da, berrikuntza, ekimena eta eskutrebetasuna, lagungarriak izango dira galdu dugun industri sarea berreskuratzeko epe laburrean. Eta bide horretan ezin ahaztu, emakumeak ezinbestekoak dira. Ezin dugu ahaztu Bermioko emakumeak beti izan dutela lekua herrian eta bere hazkunde industrialean, eta horrela izaten jarraitu behar du, guztion trebetasunak ezinbestekoak direlako, aurrera egiteko etorkizuneko erronketan. Horregatik, guztiagatik, pozgarria da niretzako ikustea Bermiok talde txikien karrera antolatzen duela, baina oso garrantzitsua izango litzateke datorren urtean talde irabazle bat aurkeztea. Izan ere, lasterketa horietan parte hartzen duten gazteek erakusten digutena da, hain zuzen ere, mundu guztia izan daitekeela berritzailea, baliabide egokiak emanez gero, eta bere sormenean konfiantza izanez gero. Green Power Education Trust 1980ko hamarkadaren amaieran Erresuma Batuan sortutako fundazioa da, 9 urtetik gorako umeek trebetasun teknikoak, lidergoari eta talde lanari buruzkoak ikasteko eta indarrean jartzeko asmoarekin, karrera bat irabazteko ibilgailu elektriko bat diseinatu eta eraikitzeko erronkarekin. Gainera, ikasleek euren proiektuak gauzatzeko behar dituzten babesle eta baliabideak bilatu behar dituzte, eta horrekin batera komunikazio eta salmenta trebetasunak lantzen dituzte. Horrez gain, negozio plan bat prestatu behar dute eta ingelesez azaldu behar diete babeslei.